Gu Euskaldunak gara, eta lekura batera goazenean euskaraz hitz egiten dugu. Kalean. Buah, eta izan zan? Hola, izan zan. Flipante, o sea, esto es un hecho. Eskolan, Buah, zer gertatuko jako ni artegi. Ez da egon maten, ez da egon gazten, baldo tipoetan. Eta ja da patio, oza, eta un niño, ez da honen. Hola, neskak. Boza bat jarri didate. Eta zer gaitzik, zer pasi Ni gaitzik? ez urrapurtu ditut. Hobetu zaitez. Eskerrik asko. Bueno, klasera nator ja. deintetan, Wow. Kamiseta gustatu jatzu? Bai. A ver. Ondo, no? Bai. Erosiko gun. Bai. Ni pagakot. Hola, kamiseta hori pagateko da. Bale. Zema da? 20. Vale. Bale. orain badakizuek gure bizitzan euskaraz berba egiten dugula. Zuek ere animatu!